Kaixo, buskak egiten geha, eta nor da challenge egitera etorri gera. Nor da parranda zaleena? Dude gabe. Perro! Beti egoten da nerekin, Ez, peio. Bueno, atera gau batean, eta ikusiko zut, Beha egin topatzen bat ez, Bueno, oso txintxua, Mito bada. Gezurra, telebista gezurra. Rockstar bat da, peio. Nork abesten du hobeto karaoke batean? Que verga. Imagínate Julen abesten. En plan, ópera. Pentsatu dut, Nire asko jugun karaoketara, baina gustora jongo nintzak, Con la oreja bango. Eta nik peio jarri ez, peio jarrera oka bizitzan eta karaoketan ere bai zergatik ez. Nino Bravo. Ez peio, Pocahontasen kantua batenekin, ez? Bai, esan zen, ez. Eta Aladin. Nork pasatzen du denbora gehiago mugikorrarekin? Peio latz. Ja. Horatzen esmatu. Nik uste nina izela, bai. Autokritika pixkat egiten, bai. Peio jarri behar nu, baina peio jarri guztietan eta ez jartzeko peio guztietan, baina. Nork ligatzen du gehien? Kabroia. Argi dago. Abeslaria da, bisibleago dago. Eta, bueno, oso guapoa da, bai, baina abeslaria da. Nork egiten ditu kobra gehien? Nikolatz jarri ez. Nik Julen. Ez dakit, pixkat asmatu indetu, Bagizurako zuzarela. Ni lotxaria naiz. Ratzeta hor jaia moko finenak, esan gurukin. Kobra egiten ez dugu goratzen, ere burua. Beti mutur bat agertzen bada, a tope. Hoi da. Nor iristen da azkena entxeguetara? Ojo, bitu gelatzen baja. Ojo, Julen da, eskertzik zuz, baina nina izin. Horregatik ez dut zer jarri, lotxa bat Eskotan jarri zaituz. Arazoa daukat horrekin, bai, konpontzen ari naiz, pixkanaka. Nor kabreatzen da gehien? Epa. Zarizu, Ojo, Borja kabreatzen denean, Baina Borja pazientzia. Beldurra ematen du. Borja pazientzia hauka. Eta Julen, dositik hartzen du pixka kabreoa. Ni gehierik kabratzen, osea, ni ja minor serio hartzen asko kabratzen ez da, baina ondo ditute, bai. Soy de pronto, Nor zaintzen da gehien? Borja. Ni jarri pixkatu, nik pentsatzen, baina olatz gutxiago ateratzen da gian. Olatz gutxiago ateratzen da, baina olatz oso berando geratzen da, Ez dut ondo. olatzek artista bizitza pixkat badu, Borja zuk ez. Borja joga egiten du. Hoi da, Borja joga egiten du, goiz esnatzen da, goiz guten da bera, asko lo egiten du. Ez. Bueno, asko. Gustatzen zait, nire asko lo egiten. Ondo La lo sociedad egiten. no me deja. Baina gero poteatzailea amorratua da. Gero komunera juten da erregularidadeakin bai, ez? Bai. Osea, erlojuak dizela. Digestioak ondo. Bai, gero kirola egiten du bai, dana, Borja joana. Nor aukeratuko zenuke parranda bat botatzeko? Julen jarri dut galderik urrak. Zeratik? Azte buruaren arabera. Hobeto pasatzen dut. Osa, jo zin, Nik irurak jarri dut. Ez irurak ondo. Irurak. Borja gezurreta nahi da. peio. Eskerik asko. Ez peiokin oso ondo baina, igual, eske bakarrik parrandan ateatzeko, hoi zaila da, ez? Mugikorra izorratu zaizu. Nori eskatzen diozu laguntza? Eske, nik eskatzen. Nik olatu esan dut, dude gabe. Ni beti bateria, olako... Bai, teknologia, Kargadorea, bueno, teknologia, kargadorea, bateria eta zer gutxi, ez? Tatuaje bat egitekotan, norengan, etzenoke konfiatuko. Eki. Zergatik. Está claro, dice. Vamos, peio, vale, peio. Baina zergatik, a ver. Eta neria. Peio letra txarra. Nik batxiller artistikoa nahi nuen. Bueno, baina igual hori Marrazkiak baina... egiten guai, bai. Bueno, Tora. beste gauza batzutako, baina tatuaje bat egiteko, peio. Pulsoa. Nor bozkatuko zenuke lehendakari bezala? Bueno... Hostia, Borja eman eskua. Oso ondo. Gobierno, koalizion. Nere burua jarri barren baina, ikusi pixkat, itxusia. Falsa modestia. Nor da paranoikoagoa koronavirusarekin? JP. Bai, baita. Bai. Julen baita, baina Bai, peio baina nik uste, eta Julen. Peio igual bisibleagoa da, baina ni barruti da, Bai, hai preocupazioa. Bakarrik jaten du, ni Peio, azalea hartzen dut. Ojo biak furgonetan hitz egiten, Nork ditu aukera gehiago koronavirusa harrapatzeko? Julen. Peio, bai. Julenek. Bueno, Julenek niri pasako dit. Nera nahi abujanen egon zan. Txoin, irubi bat. 2 hilabete pasa dira. Batzuk, ez? Ez duzu desin... Ostia. Ez dugu ikusiko. Bueno. Horrein danak infektatuta. Beno, hau izan da dena, badakizue, jiran aurkituko gaituzue, eta hori esabetan dakazu informazio guztia, beraz, klik egin. Entzun diskoa Spotify. Bai, entzune. Gaztea.